deve ser assim no Word. Deve estar aqui. Ba bere biziko garrantzia du gai honek. Are eta gehiago jakinda gaur egun urte dira daramagula gai hau bogan dagoela, ez? Eta ezin diogula behar duen garrantzi guztia eman behar diogula. Orduan egia da ikasgeletan eguneroko gaiak lantzen direla, irakasle lantzen dituztela, dokumentazioak hartzen degula, baina beti ere aurrez aurre horrelako testigantza bat bertan izatea, uko ezin genezaken gai bat izan da, ezta. Eta jakinda bagian ingelesa izango litzatekeela erabilitako hizkuntza maila egokia zutela ikusita, lanketa ere ingeleseko saioetan, gizartekoetan, tutoretzan eta eginda, eta orduan lehenengo egin deguna pixkat kokatzea, bai, askotan bai ikasleek badauzkatelako informazio handik eta emandi, baina egin genuen testu ingoratze hori pixkat kokatu. Eta kokatze hortan, aipatu nolatan testigantza izango genuen eta aukera paregabea zuzeneko galderak eta egiteko, eta pixkat lanketa hori izan zen galdera horiek prestatzea. Hortan testu inguru bat eman, beraiezek ezka dauzkaten, eta ze galdera egingo lehizkioketen, eta hori dana ingelesez gainera. Just thought, oh, there was one. So then,